Navarra Sumako Enrique Maia Iruñako alkatea udal hauteskundetan hautetsiak izan ziren 27 zinegotziak larunbat arratsaldean jabetu dira beren zinegotzi aktez. Iruñako udaltzainen buru, alkatetza alorreko zuzendaria, protokolo burua eta idazkari teknikoa izendatu ditu Enrique Maia alkateak. Aurten berriro txistu eta gaita dantzaldi tradizionalak egingo dira Gazteluko plazan ekainetik irailera, astearte eta ostegunetan. Ekainan eta uztaileko lehen asteko etenaldira bitarte, dantzaldiak 7:30 bederatziterditara izango dira. Iruñako udalak 97.000 euro bideratuko ditu Lezkairuko futbol zelaiko armailak estaltzera. 33 metro lineal estaltzeko lanak kontratazio espedientea onetsi da. Abiadura bizian zihoan auto batek Iruña erdialdean istripua izan du. Ibilgailu elektrikoak erosi eta errekargarako puntua jartzeko Mobes planeko deialdiko oinarriak onartu dira. Gaur 21 eta 37 graduko temperatura aurreikusi da Herriberan eta hala beroengandik lehendabiziko alerta ezarri da, naiz eta arrisku gutxiagoa izan. Nafarroko gobernuak 500.000 eurorekin merkataritza elkartegintza sustatuko du. Merkatarien elkartentzako diru laguntza hoien deialdia argitaratu da eta eskaerak aurkezteko epea uztailaren 15ean amaituko da. Goazen eguneko titular nagusiekin. Udal hauteskundeetan hautetsiak izan ziren 27 zinegotziak larunbat arratsaldean jabetu dira beren zinegotzi aktez. Enrique Maia Miranda Iruñako udaleko alkatea izendatu zuten larunbat arratsaldean. Navarra Suma maiatzaren 26ko udal hauteskundeetan nagusitu zen alderdiaren eskutik iritsi da kargura. Boto gehien bildu zituen zerrenda izan baitzen, 27 zinegotzietako 13rekin. Izan ere, alkate gaietako ezeinek ez du botoen gehiengoa lortu. Hori horrela, alkatetzara itzuliko da lehendik ere 2011tik 2015erako agintaldian izan zuen kargura. Oposizioko zinegotzi gisa 4 urte eman ondoren 2015tik 2019 bitarte. Enrique Maiak Navarra Sumako 13 zinegotzien botoak eskuratu ditu. Joseba Sironek orain arteko alkate eta EH Bilduko zinegotziak aldiz, Bilduko 7 zinegotzienak eta geroa baiko birenak. Maite Esporrin, PSNeko zerrendaburua berriz alderdiko 5 zinegotzien botoak eskuratu ditu. Demokrazia garaiko Iruñako 11. udal batza eratzeko osoko bilkuran datozen 4 urtetan iruindarren ordezkaria izango diren 4 talde politikoetako 27 zinegotzik kargoaz jabetu dira. Hauek dira Navarra Suma taldeko 13 zinegotzik. Enrique Maia, Maria Etxabarri, Ana Elizalde, Javier Labairu, Maria García Barberena, Carmen Alba, Fernando Sesma, María Caballero, Fernando Aranguren, Juan José Etxebarria, Arturo Lecumberri, Cristina Martínez eta Fermín Alonso. EH Bilduren ordezkariak legegintzaldi honetan hauek izango dira Joseba Siron, Maider Beloki, Jose Abaurria, Marian Aldaia, Amaia Izko, Eba Aranguren eta Endika Alonso. PSNeri dagokionez zinegotzi kargoaz jabetu dira Maite Esporrin, Elma Saiz, Xavier Sagardoi, Juan Luis García eta Silvia Velázquez. Eta azkenik geroa bairen partetik Itziar Gomez eta Patxi Leuza. Udalbatza berria eratzeko ekitaldian 6tan hasi zen, harrera aretotik udalbatza aretora egindako desfile formalarekin. Batasunaren privilegioaren garaiko 1423ko tradizio bati jarraikiz. Zeina joan den mendeko 80ko hamarkadan berreskuratu baitzen. Bilkura non agintari eta gonbidatuak egon baitira. Adin Maiak zuzendu du adin nagusieneko zinegotzi, Silvia Velázquez Manrikek zinegotzi gaztena den Xavier Sagardoi Ortegak eta osoko bilkurako idazkari Javier Orkadak osatu dute. Idazkariak kredentzialen adostasuna egiaztatu du eta horren ondotik zinegotziek beren karguen zina edo promesa egin dute.
Behin zinegotzi aktaz jabeturik, udalbatzako kidek alkate berria aukeratu dute beren artean. Adin maiko zinegoziek hautesontzia eraman dute aretoko aulkitik aulkira, erloju horratzen norantzkoan zinegotzi bakoitzak boto eman zezan. Zenbaketa egin ondotik Silvia Velasquezek udalbatzari jakinarazi dio emaitza, Enrique Mayaren aldekoa. Velasquezek alkate berriari eman dizkio udala agintaritzako ikurrak, insignia eta lepoko dominaduna jarri dizkio eta hiriko aginte makile eman dio. Behin tradizio hori beteta, udalbatza aretoan lekuak trukatu dituzte. Lehendakaritza aulkitik Enrique Mayak hitzaldia eman du, alkate gisa eta ondoren zinegozi bakoitzari hiriko insignia eman dio. Horrela eman zaio buru bilkurari eta udalbatza aretotik atera da, berriro ere harrera aretora joateko bertan baitzeuden zain gainerako gonbidatuak. Enrique Maya Montevideon jaio zen Uruguaien 1959ko apirilaren 7, baina Iruñan bizi da 4 urtez zituenetik. Arkitekturan lizientziaduna da, udal arkitekto lanpostua lortu zuen Tafalloko udalean 1984ean eta 1989ean antzeko zereginetan hasi zen Iruñeko udaleko etxe bizitzak birgaitzeko udal bulegoan. 1989ean udaleko hirigintza eta etxe bizitza alorreko zuzendari kargoa hartu zuen eta 2003 urtetik aurrera kargo horrekin batera hirigintza gerentearen kargo ere hartu zuen. 2011an Iruñeko alkatetzarako Unión del Pueblo Navarro UPN taldeko zerrenda buru izendatu zuten eta alkate kargoa lortu zuen arena boto gehien bildu zituen zerrenda izan baitzen, 11 zinegotzirekin. 2015ko hauteskundetan ezin izan zuen alkate kargoa berriro lortu eta Iruñeko udaleko udal oposizioan nagusi aritu zen. Sektore publikoan egindako ibilbideaz gain Enrique Maya irakaskuntzaren esparruari lotuta egonda ikasketak amaitu zituenetik. 1984an Nafarroko Unibertsitateko Arkitektura Eskolako irakasle laguntzaile izendatu zuten eta 1982tik cum laude kalifikazioarekin doktoretza lortu ondoren irakasle atxikia da. Iruñeko udaltzainen buru, alkatetza alorreko zuzendaria, protokolo burua eta idazkari teknikoa izendatu ditu Enrique Mayak. Udal administrazioa antolatzeko hainbat dekretu sinatu zituen atzo Iruñeko alkate Enrique Mayak. Udal zaingoaren burua ordezkatzea izan da hartu duen neurritako bat. Alkatetza alorreko zuzendaria, protokolo burua eta idazkari teknikoak ere ordezkatuko ditu. Javier Goya izanen da udaltzainen buru eta Jesus Munarriz ordezkatuko du. Javier Goya 1982tik da udaltzaina, 2004an kabo izendatu zuten, 2007an inspektore orde eta 2018an inspektore. Juan Etxenike Uarte izanen da, Nafarroko Unibertsitatean informazioaren zientzietan lizentziatua da, eta Enrique Mayarekin gabinete burua izan da aintzinetik. Diario de Navarra egunkarian egin du lan, 1989tik 2003 bitarte. Udaleko parte hartzea alorrean aritu zen lanean ondoren eta 2015ean egunkarira itzuli zen Nafarroko Unibertsitatean eskolak ematen ditu. Protokolo alorrean ere izan da aldaketak. Marta Urbiola Otxoak zuzenduko du alor hori, ikus-entzunezko komunikazioan lizentziatua da Urbiola eta azken legegintzaldian UPNren udal taldean laguntzaile gisa izan zen. Hainbat hedabideetan egin du lan Popular Televisión Navarra eta Navarra Televisión Telebistetan erraterako. Alkatetzako idazkari teknikoa Maria Angeles Ardanaz Ozkoidi izendatu du alkateak, pedagogia lizentziatua eta hezkuntzan diplomatua dago. 1982tik udaleko langilea da, katastro alorrean egin du lan, baita jarduera kulturalean. Aurten, berriro ere, txistu eta gaita dantzaldi tradizionalak egingo dira Gazteluko plazan, ekainetik irailera arte, astearte eta ostegunetan. Ekainean eta uztaileko lehen asteko etenaldira bitarte, dantzaldiak 7:00 9:00 arte izango dira. Ohi bezala astearte eta ostegunetan Gazteluko plazako kioskotik iritsiko dira txistu eta gaita dantzaldirako doinuak. Ekainaren 18tik eta irailaren 19 arte 15 emanaldi baino gehiago programatu dira hiriko erdiguneko toki horretatik pasatzen diren edo bertan geldialdia egiten dutenen gozamenerako.
Biribilketa, jotak, porrusaldak, polkak eta pasodobleak joko dira. Datozen asteotarako hotz, Sanferminak hasi bitarte dantzaldien ordutegia 7:30 9:30 izango da. Ekainan, egun hauetan entzuten halko dira txistuaren eta gaitaren doinuak. 18an asteartean, 20an ostegunean, 25an eta 27an. Uztailan lehen astean, baino ez dira dantzaldiak egongo, Sanferminen aurretik hotz, uztailaren 2an eta 4ean. Hilabete eta erdi geroago berrabiatuko dira txistu eta gaita dantzaldiak, abuztuaren 15 alditik aintzinera, 20an, 22an, 27an eta 29an. Irailan orduan, 6:30tik 8:30 txistulari eta gaiteroak egun hauetan arituko dira jotzen. 3, 5, 10, 12, 17 eta 19. Iruñako gaiteroek eta Iruñako txistulari taldea elkarteak arduratuko dira txistu eta gaita jotzez. Urtero, Iruñako udalarekin izenpetzen duten lankidetza hitzarmenari esker. Iruñeko udalak 97.000 euro bideratuko ditu Lezkairuko futbol zelaiko armailak estaltzera. 33 metro lineal estaltzeko lanak kontratazio epealdi etena honetsi da. Iruñeko udalak 96.947 euro bideratuko ditu guztira Lezkairuko futbol zelaiko armailak estaltzeko lanetara. Joan den asteazkeneko tokiko gobernu batzarrak 33 metro lineal estaltzea ahalbidetuko dituzten lanak kontratatzeko espedientea honetsi zuen. Espedientea kontratazio atarian argitaratuko da eta horren ondoren eskaintzak aurkezteko 20 egun naturaleko epea irekiko da. Aurreikusita dago lanak uztailaren 1etik aurrera hastea. Futbol zelaia Eguesibar kalean dago eta armailetarako estalkia zelaiaren ipar-ekialdean jarriko da. Lanak 2011an jada idatzita zegoen proiektuarekin bat egingo dira. Non armailak estaltzeko baldintza formalak eta funtzionalak ezartzen baitziren. Etorkizuneko kirolgunearen diseinua bateratzeko asmoz. Hoiek horrela, L itxurako mensula egitura nagusi bat proposatzen da. Badagoen hormigoizko horman, ainguratuko diren altzairuzko profil angelu zuzenez. Portxearen altuera librea 2,80 metrokoa izango da, hormaren goiko aldetik horrela, gerora Lezkairuko kirolirirako aurreikusitako portxea jarri halko da jarraian. Estalkia metro bateko lodierakoa izango da. Guztira, estalkiak 637 metro karratuko azalera babestuko du. Kontratua esleitzeko eskaintza ekonomikoa eta proposamen teknikoa hartuko dira aintzat, gehienez 55 eta 30 puntuz urrenez urren. Halaber beste 10 puntu emango dira gehienez ingurumen irizpideekin bat eta 5 puntu gizarte irizpideekin bat. Abiadura bizian zijoan auto batek Iruña erdialdean istripua izan du. Abiadura bizian zijoan auto batek Iruña erdialdean istripua izan du. Istripua goizaldeko ordu batetan gertatu da Nafarroko behereko etorbidean. Gehiegizko abiadurak eragindu ezbeharra segurtasun kamerek grabatu dute. Twitter bidez Pamplona Iruña polizia municipalaren irudiak grabatutakoak dira markesina baten eta zuhaitz baten kontra jo du autoak. Ibilgailu elektrikoak erosi eta errekargatzeko puntuak jartzeko Mobes planeko deialdiko oinarriak hartu dira. Naon argitaratzean izan irekiko da pertsona fisiko eta juridikoek eskaerak aurkezteko epea. Jarduneko Nafarroko gobernuak mugikortasun efizientea eta jasangarria sustatzeko Mobes programa onartu du energia alternatibak erabiltzen dituzten ibilgailuak erosi eta ibilgailu elektrikoen kargarako puntuak ezartzeko. Eskaerak behin deialdian Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratzen denean egin ahal izango dira eta aurkeztutako ordenean jasoko dira. Gaur 21 eta 37 gradu temperatura aurreikusi da Erriberan eta hala beroarengatik lehendabiziko alerta ezarri da, naiz eta arrisku gutxiagoa izan. 2018an Nafarroan 25 kasu larria hartatu ziren, beroarekin lotutakoak 8 lan arloan eta hildako bat. Nafarroko Osasun eta Lan Institutu Publikoak azaldu duenez, gaur Erribera eta Tuteran bero arriskuko temperaturak aurreikusi dira 21 gradu gutxienez eta gehienez 37. Hortaz, temperatura altoengatik lehen alerta ezarri da, naiz eta arriskuko gutxikoa izan momentuz. Gogoraziko dugu 2018an Nafarroan 25 kasu larri hartatu zirela beroarekin lotuta, 8 lan arloan eta hildako bat izan zela. Nafarroako gobernuak
50.000 eurorekin merkataritza elkarte egintza sustatuko du. Merkatarien elkarteentzako diru laguntza horien deialdia argitaratu da eta eskaerak aurkezteko epea uztailaren 15ean amaituko da. Nafarroko gobernuak turismo eta merkataritzako zuzendaritza orokorraren bidez txikizkako merkataritza sustatzeko 500.000 euroko diru laguntzen deialdia bultzatu du. Eskaerak aurkezteko epea uztailaren 15ean amaituko da. Babes neurri bat dator Nafarroko txikizkako merkataritza hurbila bultzatzeko 2018-2020 planak ezarritakoarekin. Plana Nafarroko txikizkako merkataritza hobetzeko lerro eta neurri ezberdinak garatzeko eta ekintza honen garapen orekatua ahalbidetzeko tresna da zehazki. Asoziazionismoa sustatzea eta sendotzea izenezko lerroaren baitan. Txikizkako merkataritza sektorearen lehiakortasuna hobetzea da diru laguntza honen onura publikoa. Laguntza ekonomikoa emanez, merkataritza elkartei hainbat berariazko jarduera egin ditzaten helburu honekin. Hurbileko merkataritza dinamizatzeko eta sustatzeko jarduketa bultzatzea. Txikizkako merkataritzako eteen asoziazionismoa maila igotzea. Baita eta enpresen lankidetza eta integrazio maila ere, eta laguntza ematea merkatarien elkarten kudeaketa profesionalizatu dadin. Proiektu komunak egiteko pizgarriak emanez eta elkartutako enpresentzako eta bazkidentzako. Merkatarien elkartek, merkatarien elkarte mistoer, merkataritza ostalaritza eta zerbitzuak eta merkatarien elkarten batasune jasotzen alko dituzte deialdi honetan ezarritako laguntzak. Horretarako jada aurkeztu dezakete eskaera Nafarroko gobernuaren zerbitzu katalogoko orriaren bitartez, datorren uztailaren 15 bitartean. Goizean lanbroa, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da ondoren, hego osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da, arratsaldeak aurrera eginela haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du eta ahul-bizi ibiliko da. Temperatura gutxi igoko da. Asteazkenean zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da, eguerdi partean eta arratsaldean lainoak ugaritzen joango dira eta gauean oso lainotsu geratuko da. Baliteke arratsalde gauean zaparrada trumoitxo botatzea bereziki azken ordutan. Hego mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da arratsaldean, ipar osagaira aldatu eta ahul ibiliko da tarte biziekin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak nabarmen jaitsiko dira. Navarra Sumako Enrique Maia Iruñako alkatea, udal hauteskundetan hautetsiak izan ziren 27 zinegotziak larunbat arratsaldean jabetu dira beren zinegotziaktez. Iruñako udaltzainen buru, alkatetza alorreko zuzendaria, protokolo burua eta idazkari teknikoa izendatu ditu Enrique Maia alkateak. Aurten berriro txistu eta gaita dantzaldi tradizionalak egingo dira Gazteluko plazan ekainetik irailera, astearte eta ostegunetan. Ekainan eta uztaileko lehen asteko etenaldira bitarte, dantzaldiak 7:30 bederatziterritara izango dira. Iruñeko udalak 97.000 euro bideratuko ditu Lezkairuko futbol zelaiko armailak estaltzera. 33 metro lineal estaltzeko lanak kontratazio espedientea onetsi da. Abiadura bizian zijoan auto batek Iruña erdialdean istripua izan du. Ibilgailu elektrikoak erosi eta errekargarako puntua jartzeko Mobes planeko deialdiko oinarriak onartu dira. Gaur 21 eta 37 graduko temperatura aurreikusi da Herriberan eta hala beroengandik lehendabiziko alerta ezarri da, naiz eta arrisku gutxiagoa izan. Nafarroko gobernuak 500.000 eurorekin merkataritza elkartegintza sustatuko du. Merkatarien elkartentzako diru laguntza hoien deialdia argitaratu da eta eskaerak aurkezteko epea uztailaren 15ean amaituko da.